Buktegiko podcastak. Nire literatik, munduko idazleei buruzko hitzak eta iritziak, direnak eta ez direnak, iradokizunak eta iruzkinak, zuentzat, nahi eran, buktegin. Virginia Woolf, berezko idaztankera eta idazkera berezia. Virginia Woolf, noski, 20. mendearen bukaeran, 70. urteetatik aurrera, feminismoaren ikurra bihurtu zitzaigun. Baina literaturan funtsezko papera izan du. Batipat modernismo anglosajoia eta oroar Europar literaturan, edo James Joyce, edo Thomas Mann, edo hildo horretako idazleek planteatu izan duten barne bidaiari buruz idazterakoan, Virginia Woolf izan dugu aintzindaria. Eta aintzindaria bere literatur taldeaz inguratuta, denbora eta espazioen artean mugitzen den, ardatza haietan mugitzen den narratiba berri bat eta idazkera lerro berriak proposatzen. Horretaz, hitz egin nahi dut gaur zuekin. Zorionez, Virginia Woolf euskeraz badugu 21. mendeen hasieratik. Alde batetikan, Dalloway Andrea, novela famatua, hau da bere novela zabalduena eta oso kritikoa izan zana gerrarekin, eta gainera egun bakar batean gertatzen dena, Clarissa Dallowayen bizitzan. Hori bere garaian Itziar Diez de Ultzurrunek itzulizun eta euskeraz irakurtzerik badugu, noski. Emakumeen lanbideak edo etxeko aingeru hiltzea, hori Woolfek berak emandako hitzaldi bat eta zentzu hortan saiakera moduan edo ulertzitekena, Ana Moralesek itzulizun eta liburu berean aurkitzen dugu. Edo argitaletzeak kaleratuzun 2014ko iraian. Bestalde, daukagu 2013an Maria Kolera intxaustik egindako itzulpen ederra Gela bat norberarena, Konsonik argitaratuta. Oso liburu importanteak biak, Virginia Woolfenak, eta biak euskeraz ederki asko azalduta. Gela bat norberarena, azkenean da nolabaiteko gogoeta bat literaturari buruz eta batipat gizarteak nola onartu egin dituen gizonak eta emakumezkoen arteko diferentziak. Orain oso modan jarri bada ere eta saiakera izanik, horrek ez digu burutik kendu behar Woolfen ekarpen narratiboa. Zeren, Kafkak egiten zuenaren antzera, novela idazteko garaian, Woolfek bideratzen du forma berri bat. Egitura narratiboa nun monologoa funtsezkoa bihurtzen zaigun. Eta horrekin batera azaltzen dira gai berriak modu berria estratatuta. Gaiak izango lirateke bakardadea, deserriratzea, personen arteko komunikaziorik eza, barne gatazkak, alegia hori dena Virginia Woolfengan daukagu. Eta badaukagu izan ere bere inguruan, bera bezalako beste intelektual batzuk elkartu zirelako, beretxean bertan. Bere anaiak sortu zun zirkulo literario moduko bat, eta antzea saldu ziren besteak beste Bertrand Russell filosofoa, oain horren modan bihurtu zaigun berriro ere John Keynesen, edo noski surrealistekin ibilitako Dora Carrington margolaria. Haiek denak bakoitzak bere ekarpenarekin landu egin zuten mundua ulertzeko modu berri bat. Eta hori izan zen 19. mendean oinarrituta
eta finkatuta zegoen kritikak ikustirik izan ez zuena, eta horregatik hain zuzen ere Virginia Woolf orain dela gutxi arte itxoin behar izan dugu behar bezala baloratzeko. Baina noski, bere estiloa, bere idaztankera eta bere berezko idazkera euki izan duela ez dago dudarik. Virginia Woolf jaio zen 19. mendean bukaeran, 1882an. Eta horregatik agian etzun behar bezalako baloraziorik euki berak produzitutako literatura. Badakigu idazleaz gain eragilea ere izan zala, ez bakarrik bere inguruan edo berarekin batera edo bere etxian bildutako zirkulo literarioan eman zitun parte hartze eta proposamenekin, baizikan eta bere senarra-senarekin oso argitaletxe prestigiotsua lortu zulako eta haien bidez plazaratu ziren orduko literatur berria. Woolfena literatura bat nun personaiek eta gertaerak ez diren muina produzio literarioan. Askatasun handia dago eta erritmo aldaketa handiak. Ordun hori dena norbanakoaren barne bizitzaren bidez azal arazten da. Eta horrek esan nahi du, bere Dalloway Andrean novelan bezala, egun bakar batean gerta daitezkela gauza asko. Azkenean barnera begira dagoelako eta barne hortatikan nitasun propio bat azaltzen zaigulako, baina hori bai, niki ezberdinak. Gizakiaren barruan niak ezberdinak daudelako. Hori gertatu zitzaion agian bera ere bipolaritatea zuelako eta behin baino gehiago eroetxeetan ere konfinatu behar izan zutelako. Baina ildo beretik horrek eragintzun nolabaiteko literatur terapeutikoa sortzea eta beraz 20. mendetik aurrera etorri zaigun idazkera modu berritua aurkitzea berarengan. Beraz, Virginia Woolf irakurtzeak eta euskeraz irakurtzeak merezi duelakoan nago, entzule. Hurren arte.